Kaixo, orain bi laualdeko egingo ditugu. Eta ditugu, bat 11koa, hor hasiko ez hemendik, 11, hortxe, hor bukatzen 11, eta bestea 7, horreaino izan behar du. Hor hartuko torrea, eta horreaino. Elkartu arte. Biek elkartzen direnean, jai ditugu 7 eta 11. Orain faltazizkigu beste bi aldeak. Hor egin deteke modu askotara. Nik bateak utziko zuet konpasarekin eta era hontara egiten da. Erpinetan sartzen dut eta zabalera hartzen dut. Zabalera hor da. Hor. Orduan beste erpinean sartu. Eta hor nunbait iritsiko da alde hau. Orain faltazizkigu beste aldea. Orduan beste aldea honentzat. Zabaltzet horreaino, behar dagoen luzera berdina hartzen dut, ikusten duzuen bezala, orduan beste erpin honetan sartu, eta hor. Bi aldeak hor elkartuko dira. Goazen ikustea ondo atazegun. Hau ingo dugu lehenengo, eta beste hau. Hau izango litzateke gure laukizuzena. Goazen pentsatzea erronboidea egin behar dugula. Orduan eman digute 11 zentimetro alde bat, 7 zentimetro bestea, eta bien arteko angelua 50 graduko. Lehenengo egingo dugu 11 zentimetroko luzera. Orduan hartuko dugu, eta 11. Oraino. Bigarrena, angelua neurtuko dugu. Hortarako, ikusten duzuen bezala, erpinean jarri behar dugu zentro hau, bere gainean. Orduan, hori jarri ondoren, 0a hor jarri behar dugu, eta kontatuko dugu 0 honekin, ez horrekin. Orduan, 0, 10, 20, 30, 40, 50 hor da. Ikusten zuen bezala. Orduan, hemen baditugu batetik aldea, eta puntu bat, non esaten digute, hortik pasa behar duela beste aldeak. Orduan, 7 zentimetro egin behar ditugu. Orduan, nik hemen jarriko 7. Hasieratik jaztet horrela, luzatzen dut, oraino, eta hori da 7. Horan ditugu, batetik 11 zentimetro, 7 zentimetro, eta 50 graduko angelua. Horen, falta zezkigu beste bi aldeak, eta hori egingo dugu berriro konpasarekin. Orduan, hartuko dugu lehenengo alde hau. Erpina jartzen dut, bestean ere bai, eta orain egin dezakegu jakiteko noa doan. Horrean iristen da. Orain beste aldea. Erpina jarri, beste aldearen luzera neurtu, konpasarekin, hemen. Eta orain hori osatzeko beste erpinan sartu eta elkartzen da. Orain, puntua lortu dugunez, bakarrik falta zaigu elkartzea. Hartuko dugu, bate hor dugu, eta bestea eta hemen dugu gure erronboidea. Atea bar zaizkigu alde hau eta hau paraleloak, eta hau honekin paraleloak. Beste bat arte, agur!